Museoko artelanak. Nongo kasua. Kaixo eta ongi etorri. Gaur, balorazio laburrak egiten eta gauzen edo pertsonen jatorria adierazten ikasiko duzu. Ara, ze artelan polita. Nor da artista? Mentxugal Irungo margolari ezaguna. Bikaina da? Ikusi bideo zati honetan museoko bisitariak zer esaten duen. Erakusketaren balorazioa egingo dio kazetariari. Ea ba. Kaixo, erakusketa gustatu zaizu? Oso interesgarria, nazioarteko eta Euskal Herriko artisten lanak daude. Ea, aukeratu bat. Hori oso zaila da. Dena gustatu zaizkit. Bikain. Oso ondo, eskerrik asko. Bisitariak museoko artisten jatorria, hau da, nongoak diren adierazi du. Euskal Herriko artistak. Izena arrunta eta singularra edo izen berezia denean, nongo kasuaren eko marka jarriko dugu. Adibidez, museoa gehiko, museoko. Museoko artelanak interesgarriak dira. Guggenheim gehieko, Guggenheimeko. Guggenheimeko artelanak oso ezagunak dira. Jatorria edo lekua pluralean badago, nongo kasuaren etako bukaera jarriko diogu. Adibidez, museoak gehi etako, museoetako. Museoetako artelanak baliotsuak dira. Jatorria edo lekua mugagabean erabiltzen dugunean, adibidez, zenbakiekin, etako amaiera jarriko diogu. 4 herrialdetako artistak etorri dira. Balorazioak egiteko adjektiboa erantsiko diogu. Balorazioak egiteko esaldien egitura hau da. Izena, adjektiboa eta aditza. Adibidez, izena, erakusketa, adjektiboa interesgarria eta aditza da. Erakusketa interesgarria da. Beste adibide bat. Izena, Artium Museoa. Adjektiboa bikaina. Aditza da. Artium Museoa bikaina da. Orain, osatu esaldiak. Jatorriaz edo kokapenaz galdetzen badugu eta jatorria Euskal Herria bada, zer erantzungo dugu? Nongo artistak, Euskal Herriko artistak. Nongo artelanak dira interesgarriak? Singularrean bada, honela esango dugu. Museoko artelanak interesgarriak dira. Eta pluralean bada, honela esango dugu. Museoetako artelanak interesgarriak dira. Baloratu nahi badugu, zein da erantzun egokia. Artiumeko erakusketa bikaina da, ala Artiumeko erakusketa ikusiko dugu. Artiumeko erakusketa bikaina da. Gauzen edo pertsonen jatorria edo kokapena adierazteko, nongo kasua erabiliko dugu. Nongo kasuan singularrean eta izen bereziekin, eko atzizkia erabiliko dugu. Pluralean, etako erabiliko dugu.
balorazioak egiteko adjektiboak erabiltzen ditugu. Segi aurrera eta laster arte!